Kanta bat sortzeko modu asko daude, eta guk ingo deguna da akorde batzuk aukeratu eta harmonikarekin saiatuko gera kantu bat sortzen. Batetikan erabiliko dugu doren akordea. Doren akordeak dauzka do-mi-sol notak. Horrek esan nahi du hiru horiek erabili ditzakegula. Baina ez horiek bakarrik. Erabili ditzakegu beste batzuk ere ez badegu luze geratzen, ez bagera luze geratzen. Fa erabiliko dugu, hemen fa, la eta do. Eta sol, lehen akordea, sol, si, re.